Elektrizitatea, oihartzun handiko beste tema bat. Lehenengotarikoa. Bai, 2000 urtekoa. Oain entzuten duzu, eta? Asko gustatzen zait, baina kostatzen zait ahotsa entzutea. Zeba? Ze azkenean apurtu egiten dut ahotsa. Eta bai, jendearentzako oso interesantea da, zuk zure ahotsa apurtzen duzunean, ez? Ze azkenean dago desgarro bat, eta baina horrek mina ematen zidan. Eta behin entzuten dudanean, egiten dit, min pizka bat ematen dit. Bai. Mina ematen zizun? Min fizikoa, osea, dinote, estarrian azkenean, ez? Azkenean estarria urratu egiten nuen abesti hori kantatzen nuenean, eta diskoan kantatzen dudanean horrela dago, ez? Eta niretzako oso gogorra egiten zait gaur egun. Uste dudala gauza asko transmititzea apurtu gabe. Eta uste dudala temazo bat, da gozada bat, eta abestea ere da gozada bat, baina askoz ere gehiago disfrutatzen dut orain elektrizitateakin diskoan baino. Eta kostatzen zaite entzutea. Osea, nire ahotsa, Orkestrarekin ere jo zenuten? Bai. Ze izan zan esperientzia hura? Jo, beste, izan ditu gauza batzuk, izan dira lagozada bat, eta ez gara konturatu ere egiten, ez? Joazen zara atxera begiratzen, eta ke privilegio, osea, orkestana izan zan, azkenean, Fernando Velázquez deitu zigun, egiteko horrelako kontzertu bat, orkestakin, banko de alimentos entzako dirua emateko, eta ez daki zer. Eta guk zer egin behar dugu, nik egiten dizuet zuen abestien hori, eta zuek kantatu dugu. Esto es un chollo, ez, azkenean. Eta, bidali zizkigun abestiak midi baten, soinu super txungoarekin gainera, ez, midi soinu bat, eta zinean elektrizitatea entzuten, eta, negar baten, eta zan soinu mierda bat, baina negar baten. Nik esaten nion, ez dakit kapasa izango nahi zen, abesti hau kantatzeko egiten dugunean, ez? Eta, hori orkestakin jotzea eta, emozio bat brutala, oso brutala.